Kaixo, gaur Erein Hezkuntza plataforman nola sartu azalduko dizuet. Interneten sartuko gara eta bilatzailean Erein Hezkuntza plataforma bilatuko dugu. Lehenengo estekan sartuko gara eta bertan sarbiderako erabiltzailea eta pasahitza eskatuko digute. Erabiltzailean norberaren izena eta abizena idatziko dugu eta pasahitzean eskura eman dizuegun 6 karaktere horiek. Behin barruan gaudela, lehenengo gauz ikusiko duguna eskuragarri dugun materiala izango da. Kasu honetan, matematika LHB lizentzia digitala da. Gainean klikatuko dugu eta beste orrialde bat zabalduko zaigu. Ikasturteko lanerako plangintza, hain zuzen. Bertan, hainbat atal aurkitu ditzakegu. Lehenengo hiruhilekoa, bigarren hiruhilekoa, hirugarren hiruhilekoa, familientzako mezua eta laguntza eta irten botoiak. Astez aste, zein ataletan sartu behar zareten esaten joango gara. Adibidez, lehenengo hiruhilekoaren barruan Z1, zemakikuntza baten sartuko gara. Z1 bilatuko dugu, hemen. Z1, ariketak jartzen duen tokian klikatuko dugu, ariketetan sartuko gara bi zifrako zenbakien gainean sakatuz. Eta ariketen zerrenda agertuko zaigu. Lehenengo ariketan sartuko gara. Eta ariketak egiten has gaitezke. Ariketa bat amaitu dela jakingo dugu jarraitu botoia agertzen zaigunean. Jarraituri ematen diogunean hurrengo ariketara pasatuko gara automatikoki. Eta egin duguna gordeta geratzeko beti jarraituri eman beharko diogu. Hasierako orrialdean, goiko aldean eskumatara hizkuntza aldatu dezakegu. Espainoli ematen badiogu web orri osoa gazteleraz jarriko da, ariketak barne. Gurasoren batek behar izanez gero aldatu egin dezakezularik. Hala ere, ikasleek euskarazko bertsioan egin beharko dituzue ariketak, eta gaztelarara aldatuko dugu salbuespen moduan soilik. Esan moduan, astez aste egin beharreko ariketak proposatuko ditugu, baina askatasun osoa daukazue plataforma osotik ibiltzeko. Ziur nago berehala harrapatuko duzuela plataformaren erabilera. Animo eta zaindu zaitezte!